Aitor, zorionak bilatzen zenuen garaipena lortu duzu gaurkoan Oiartzunen, benetan lasterketa gogorra dena, baina azkenean, kontrakoa zirudien arren, Kajarroaleko egoei gaiendu zara. Nola junda una? Bueno, nire egun zai bat izan da, azkenean lasterketa hauek oso mugituak izaten dira eta nik korredore zailago bat nahiago dituk portu luzeak eta gaurkoan pizka bat nire modua ez den beste modu batean lastertu izan behar dut. Lortu duzu Kajako eraso guztiei erantzutea eta gero azkeneko maldan gaientzea. Bai, azkenengo zirkuitoan oso askarian gara hirurok eta azkenean nik azkarrena izan naiz hemen helmugan. Eta lortu dezuna batez ere da txapelketako lidergoa sendotzea. Lehendakari izaten ari zara? Bai, hori zen azkenean pizka bat irterako helburua, lidergoarekin amaitzea gaurko egunean eta beraz helburua oso modu honean gainditu dugu. Zorionak. Eskerrik asko.